Dakizuenez, nahiko programaren ardatza da, neska eta mutil gazteekin errespetua, berdintasuna eta indarkeriaren kontrako jarrerak luzatzea. Ezinbestekoa da, iruditzen zaigu horrela dala ez, etorkizuneko gizartea osatuko dutenekin lan egitea. Eta hori argi azpimarratzen da emakume eta gizonen berdintasunerako legean eta orain arte landutako berdintasunerako planetan. Urtetan ere hainbat lan eginda eskoletan berdintasunaren alde, heziketaren alde, eta orain arte egin den lan horretan, nahiko programak ere, bere pisua, bere garrantzia eukidauela esan dezakegu. Emakundetik beti azpimarratzen dugu, hezkuntza sistemak berdintasuna lortzeko eta indarkeria prebenitzeko duen garrantzia, hezkuntza nahi dugun gizartea sortzeko giltza da, ez bakarra, bai, badakigu, baina oso garrantzitsua dela, dano dakigu, eta argi daukagu neska mutilek gaztetatik ikasi behar dutela, bare gure gizartean parkatu tamales ematen den emakumeen kontrako indarkeriak, iturburu bat duela, erro bat duela, eta hori berdintasun esadala. Gaur indarrean dauden balore asko aldatu behar ditu gizarte honek, eta aldaketa hori neska eta mutilekin hastea ezinbestekoa da. Gaur nahiko programaren barruan, beste pauso bat emateragoaz, 2017 eta 2019 urteen bitartean, beste 36 ikastetze izango ditugu nahiko programaren barruan. 249 irakaslek parte hartuko duzue, eta ia 4200 ikaslerekin landuko duzue programa. Hau da, eragin handia eta erantzungizun handia izango duzue berdintasuna edatzen. Programan parte hartuko duzuen ikastetzek, konpromiso bat hartzen duzue berdintasunarekin eta berdintasuna edatzeko lanarekin. Eta esan behar dut, nahiko programa exigentea dela, asko dakizuen bezala, denbora eskatzen dauela, bi ikasturte direla, formazioa eskaintzen diela irakaslei, implikazioa eskatzen dauela. Baina ikastetzetara joan da, esan dezakegu, implikazioa eskatu bai eskatzen dauela, baina lortutako emaitzak ere oso onak direla. Eta hori, urtero egiten direzen ebaluazioetan, ikusten dugu. Beraz, oso emaitza onak lortzen dira programarekin. Eta gaur, hasten dugu, nahikoren edizio berri honetan, berrinkuntza bat saltzen ez, edo ezagutzera ematen. Orain arte, nahiko material edo nahikoko materiale guztia paperean zegoen, eta orain digitalizatu egin dugu. Honek aukera ematen digu, ikastetze gehiagotara heltzen, baina horrekin batera esan behar dugu, erronka berri bat aurrean ere jartzen gaituela, ez da. Badakigu material hauekin, frogak egiterakoan, arazo batzuk sortu direla, eta esan gure dut, saiatzen ari garela guzti horiek konpontzen. Horretarako, nahiko programaren idazkaritza teknikoa daraman hori berekin, batera lanean gaude, material guzti horiek lan egin dezazuen ahalbidetzeko. Ekimen berria da, erronka berria da, eta pazientzia bizka bat eta kolaborazioa eskatzen dizuegu arazo teknikoen aurrean. Eta aldez aurretik eskerrak ere ematen dizkizuet. Gaurko ekitaldian programan ikusi duzuen bezala, aurrekariak, edukiak eta metodologia aurkezteko aukera izango dugu, eta honekin batera Marina Zubiratz Imartori, hezkidetza arloan gaur egun estatuan dagoen adituen artean goraipatuenetakoa izango dugu gurekin. Hezkidetza zer den eta zertarako den argituko digu, benetan guretzako ore bat da gurekin edukitzea, eta ondoan Luisa Reizabal Arruabarrena izango dugu gurekin, bera Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea da eta hezkidetzaren metodologia sarituko da besteak beste. Eskerrik asko bioi, benetan gurekin egoteagatik, eta eskerrik asko baita ere Oreberi eskaintzen duen lan guztiagatik eta Emakundeko taldeari baita ere.
Gaurko ekitaldiari etekin ateratzea espero dut, eta eskerrak ematea bakarrik geratzen zait, eskerrik asko zuon alegin guztiagatik.